Hau Inesa da, eta berak asko maite du itsasoa, eta hau aldiz Peiota, neskatxaren idoloa. Egun batean, Inesaren tabernan zeudela Petraina iritsi zen, Peioten bila, baina marinelak alde egin zuen. Egun batzuk beranduago, Inesa bere etxetik alde egin zuen eta Peioten bila joan zen. Bidean zegoela, talde eta soldadu batekin topo egin zuen eta hauek Inesa ibaira bota zuten. Inesa, ibaiaren beraz zijoela, etxe bateko kide konbidatu zioten etxe barrura saltzera, eta berak noski baiet esan zuen. Inesa, herri horretan bizitzen hasi zen, eta mediku bezala lan egiten hasi ondoren, Martin ezagutu zuen, eta berdintzen lagun aintzatera bihurtu zen. Azkenean, Peiota agertu zen endaian, eta herritarrek festa bat antolatu zuten.